Bueno, hemen ja, samezela pixka bat ere modu eskalan moto batean ari dira etxera sartzen, batzuk aste santuan etorri ziren, batzuk, pixka ere prozesu hori utzi dugu, eta ja, txirikordaren ateak nola baite, pixka herriari zabalduko dizkigu ere, herriak ere ezagutu dezan, jende askok ere, seguraski jende bat ibili da aurrea, baina, ez pixka bat la inauguración oficial esaten dana, ostiralean egingo dugu, eta, aldetik gonbitak, herritarrei etortzeko eta ezagutzeko. Belaunaldi arteko oreka ere topatu dugu, ez da solairua gazteentzako egin duguna da ere orekatu, orduan ere basatzen zutena, ez? Bakoira atera, badakate heldu bat, edo bakate gazte bat, orduan oreka hori ere bai, bilatu izan dira etxe bizitzen distribuzioekin. Beraz, ia izendatuta zion etxe bakoitza ze kolektiboantzako zan. Kanpo terratza bat, pixka dago beran, ikusi duzu sarreran, eta gero hemen daude, hemendik ikustez daudena irikita dago.